Kaixo, ta ongi etorri behatzegarrengo kapitulura. Desahogau inberdeu. Ta desahogatzeko zenekin elkartu naiz, gutxitan ikusteten lagun on batekin. Fiona! Fifi barkaut. Apa, Fiona! Kaixo! Zemoz! Ondo, zu? Tope pozik, por fin Fiona hemen dago, marmarrean estudiosea etorri da, nola sentitzezea? Oso gogotxu. Bai, Gogo askokin. asko, benetan. Bai. Ze iruditzen zaizu hau dena? Oso ondo, beti pantaila atzetik ikusi eta bain bizitzara ikustia, Oain dela 2 minutu ez dut ez da bat ikusi. Ez dut hori esan, baina. Baina, oain dikan azkenengo batzuk falta zaizkizu. Bai. Jugo zeharrapatzen, ez da zertatatzen, baina espero zuek etxetikan denak ikusita askazuela, bale? Kontau ya zuzemo zaude. Ondo, bain kanpoan honaiz, eta bain dela gutxio etorri nahiz etxea, bultan. Por fin. Eta, denbora gutxirako nahi, gero berriro ni joa kanpoa. Noizoaz. Guztu bukaeran, guztak 31. Osa, Euskal Jaitako enao. Bai. Ez dena bertaz itzein, porque... Produkziokoenak... Bastante fastidiatzeit. Produkziokoenak narrez daude. Bai, nire bai. Hau ez genuen espero, baina, saiatuko gea notizia bai. Leku perfektua, notizia soltatzeko. Ta lehenengo kontako jo gure ikusleei, zeba zauden hemen, zeba eramategean. Vale, oso ondo. Konta oso. Vale. Bai, antani azkenian, eski dela urte asko ezautu ginean, eta bilak azkenean lasaiekoa geha, eta edade horrenekoa geha toda baina DBH artez ginean, ezautut DBH baten klase berdinean jarri zuen. Claro, de toda la vida, bi klases berdin daudenean, bi klases berdin daudenean, oiru holau, baina, bat baina goia daudenean, klase batekoak ez dia bestiakin eramaten. Como rivalidade hoi da, A ver, baina ez du zertan. Bai. Obviamente zure klasekoak ingei eramatezea, baina beste, gure klasea honena zan. Vale, nazuna. Zure zertan, Ena ez goatzen. Ez que ni pizka txaketero izan izan, hasieran A izan izan, gero B izan izan, da DBH-en B izan ginen. Bai? B ginen. Baina ez goatzen. B. Total, que DBH-en ez ginen eramaten, eta nik uste, ez dakit zan, mai berdinan jarri zegoelako hola, ez dakit zer gertauzan eramateko, ja. Nik uste zara, klase berdinean, gero mateko klaseak beti, mateko azterketak penkau eta genitun batea, berezkut, berreskurapen beti jute ginen. Que mendikan saludos gure maizu dena. Eta igual nik uste askora musikagatik zara. Musikako gustuagatik, Dua Lipa... Dale. Bai, nik uste toraz ezala, eta gero TBH-etik, Eta pixkat biak ere bai iguala ginalako, bai. Azkenean, beirau ginen da zan genuen, ostras, nire iguala zea, etorri nerekin, no? Pixkat, bi pertsona raro, berezi, kurioso, ez? Eta bitiko bizitak, bi bide ezberdinetatik ginean, eta azkenean, por motivos de la vida y del universo, gure bideak juntau gintzian, ez? Juntat hori da. Zoritxarrez o zorionez. Zorionez, porque nahiz tabea kastrokulo neon, eta ni hemen zarautzen herria zaintzen, berdin jarraitze deu. Non bezamaz polizia. Baina, nik uste bai, esan berrakat, gure laguntasuna superpolita iruditzen zaitela, ze betean ikan esan deu BFF gehala, esan bak eso zer dan BFF lehenengo traduktorea joan, no, broma. BFF da, en plan lagunik honenak, básicamente, hori da. Esan zu, porque nik ez dakat azentua. Esan, mese. Best friends forever. Ez lehi. Ta, beti izan geha, eta izango geha, baina polita da, ze... Ez gai ikusten. Ez gai ikusten. Ni kanpoan, eta... Beha kanpoan ni hemen, baina alare, como que ez da aldatzen. Ta ez da ere ez egunero gaudela WhatsApp ez hitzaiten. Baina, benetako lagunako ladiaz, kenian, no? Ez tezu kontaktua ber lagunak mantentzeko. Alde zue honi jabeteak itzen gabe, baina gore ikusten zate berrero, eta beti bezala. Ez que, txalo. Ez online, porque bestela mikroak. Fiona, Bai, esan. zer datorri gara gaur? Desahogatzea. Gaurko kapituloa desahogo totala da, ze berdeu. Básicamente egunero ito dena, baino pantalla. Bai, eta marmarreanen. Nik uste gai garrantzitsua dela zuen laguntasun guztitan ez, eukitzeak konfiantzoi desahogatzeko da daskasun... Hori da, daskasun kilopila horiek botatzeko, porque eske aiatza puntu batan un eskesan inberdezu.
guztiz ados. Orduan esan nion Fiona beitu, zurekin nahetin kapitulo bat, baina ez dakit zertaz hitz egin. Eta esan genuen, baite deu ondo emate zaigun hori. Eta zer da? Desahogatzea, bueno, nire ustez jendea ipitiduak emago eskio belarria, baina, bueno, errespetuz eta edukazio guztiakin, ante todo. Eta jakin gure gauzak diala. Oida, gauza pertsonalak diala. Ez dezuela ados egon behar, baina errespetatzeko bai gure iritzia, eta gure zuena errespetatze dugu. Oida. Bueno, ordu pixkat dinamika kontauko izuen. Nik ekarriet hemen lista bat, zerrenda bat barkatu, eta zerrenda hortan daude, nahi orokorrian amorru ematizkien situazio, gauza, bla, bla, bla. Ordu nik esan ningo izkizut, eta komenta beteu da, zure bai momentu baten, zerbait nire hori mazu gehitu, bakizu superongi etorria da gazori. Ordu nik hemen dazkat apunta hauta, nahiko fuertia dira, bueno, urtiak pasala, pixkat tragatzen jura ez da beharrezkoa dira desahogatzea. Nik uste hau terapeutikoa da, niretzat por lo menos bai. Ez que kantzen zeioa oso antzekoak, oza, ez dut ikusi zure erustea bat, baina eski bakit bastante antzekoak izango dela. Ez que japainea pentsatzen, bai. Bueno, ez dakit, igual ez. Ea egian. Ba, bueno, lehenengoakin hasiko ga, bale? Kontzeptua da. Eta zuk hori nabale mazu desarroi hau, bale? Eta kontzeptua da, Karen. A ber, ez genik Karenakin, osea, ez dakit zehazki, porque da, osea, un tipo de persona, no? Karenak. Bai, perfil bada. Baina goza que, osea, ez dakit zehazki ze egoeratan, en plan, osea, ze iteun pertsona bat Karen, ulertzen? Nik uste, bai, ulertzen, nik uste igual hau oso orokortuta da, baina Karen bat da, mítica persona que entra, o en plan, zure bizitzan sartzeana, hain kordiar. Bai, igual, como, ja. Zaudela zulasai datortzala norbait zuri, molestatzea bere iritziagatik, beha ez daulako guztua, inorek ez dionean bere iritzia askau. Ja. Ta hau jarriet, ze... Pertsona bat etortzezu. Pertsona bat etortzezu, oain dela gutxik situazioak gertau ziteten, da esan ningoen. Oain dela bi egun, bueno, gezurra, ze hau egandian ateatzea, oain dela pare bat egun, neon gukakoakin grabatzen, eta ginean trentsutxu baten. Eta pixkat, jokoa emateko, obviamente nintzen, gauza parregarriak iten. Eta justo ginean azkenengo bagoian. Eta alako baten bukau genuen grabatzen da, behiraunun da aurrian kotxe bat zeon. Eta kotxeko gidaria, neska bazan, emakumea zan, eta atea zan da ustez esan zila, ke tonto eres? Eta pixkat ensok gehaunitzen eta enion ezer esan. En plan, gehaunitzen como enion ezer esan. Eta pixkat pena horrekin gehaunitzen, porque bera horpegiak dena gehau naiz, baina enion ezer erantzun. Ulertze zait. Orduan, jakemena hon, erantzun ingo izut. Justo gehau naiz. Barkau, eske guztua nahi du gehau. Vale, momentu izan edo, hau ez hobiak ikusten, osea. Eske nion erantzun da como zeintzea, ez diaz osagutzen, ez dakizu zena honiten, osea, ze eskubidaz kasu zunei hori esateko, eske enitzalako trentsutxu hortatik jetxi. Serio, hain ez, osea, supongo ya ulertu zela zertan, eta nahi askotan Karen kontzeptu etortze zait, estatu batutatik handaretiko TikTokian, baina hemen kriston Karen pila daude. Osea, Karen, ikusten bai. Bai, baina alare, Karen, lasaitua bai. Porque nik uste, nahi, un karaktera lezuke, baina beste baten bizitzan nahi sartzen. Eta ja, hitzaitezun modogatikan onola izan sartzen bizitza jeno baten, ja hor errespetu dena galtzen ez, orduan, lasaitua, Hemen ez dakit nola izena, con Karen Estados Unidos hemen Carmentxu, ez dakit, baina... Carmentxu, la nueva Karen. Osea, de Euskal Herria, osea... Bai, baina komenta hon behar nunca kontzeptua. Ez, ondo irutzen. Bai, no? Aurrenengo punto ona. Bai, desahogamos. Ikustari maizu berriz, barkau, eske zanin bertun, Bueno, bigarrena. Nei hauz, azkenengo aldean asko gertau zaitelako. Ta haure pixkataldeu juntau puntualitateakin, prisakin zaudenean, denakin aurkitze zehala. Beti gertau zait.
imaginau, presak eman mejoak ebakin nire kulpa dela Bai. presak ebiltzia, baina, osea, unibertsuak ez dakize jartizkit, pertsona ezaguntenak bidian, semaforo denak gorrian, ataskoa lima da ataskoa, balima dago kamioi bat deskargatzen kamioi hori horreon, osea, munduak badaki berandu ni joala, eta oztopoa jartizkit, eske parece wipeout batzutan, no lo entiendo. Ba, igual bizitza da esaten berandu eskuteko. Ja. Osa, ulertzen, en plan, bai, totalmente. Ez, porque, osa, nire bai puntualidadiakin guztiz, osa, gaina ni, osa, urruti bizi naizela, ba, nik dana aurreago pentsatzet, ulertzen, osa, nik ja, en plan, busa hartu berden, dozeke, goizu, jetxi berra izta, askotan, guain nahi eta, eski busa berandu hartzet, porque bakit jendia berandu junge, hala, ulertzen, osa, hori da, guain nire mentalidatia. Baina, gauza da, que ni leno, osa, guain jaikasiet, baina nik leno, beti, ose, igual gatzen nintzen, igual, oza, 15-20 minutu, claro, igual guain pela hoidet, porque moiak, eta lo que sea, baino, igual 15-20 minutu, hola, 12 urtekin, lagunakeko bankoan ni hola, en plan. Bera, se kontuz, igual Karen badator, igual Carmentxo badator zure. Ez, baino, traumas. Baino, zuk esan dezun gauza, en plan, lo de puntualitatea eta gero jendiak izarkatu zala, nahi gora horrek, de hecho, renta huiteit, porque askotan ez den nahi jendiak initzen. Claro. Eta con la excusa de, ay, es que presa da acá, no sé qué, pira huite naiz. Guratzen, en plan, es que nik eski zaten ez da, hacemos, es que, es, a ver, según se bueno, es que cuadriako balin bada, zaten, tu. Claro, en plan, ja, konfiantza hori bada. Baino, balin bada, yo que sé, es que bai segun ze pertsona, nik uste tor, depende, baino nahi, gehienetan gertau zaitenean, ondatea zait. En plan, ez zait buak errabia. Ez que, nahi azkenengo aldean agobia honetan ze, jumar genuen Champions Burgerra eta ez da en plan norbaitekin gau naizela, baino, oza, busak ez dizu, oza, trenak ez dizu itxoriko. Nekan presio hori iritsi meretela, batean munduak jarri zizkin ere ezagun denak. Eta ez mitiko ezagunak agur-aguritezula, ezagunak degatzela iteiken hor bost ordu. Eta gaizki bezala zentu nintzen, porque zan nahi ama pentsako bordean naizela. Pero en si no pasa nada, será como, presakin zaude, eta, ¿sabes? Baina, amorrua mateit, porque como kasualidadea, ez dizut ikusi bostaztetan, eta ikusi behar dizut, oain, ometiko familikoak etortzeiala, hombre, zen bosta, como behitu, nire bosturtetan ez dizut ikusi, oain ez dizut kaso ingo, oza, ya lo siento, amor. Nei amorra mateit, bai, oza, jendiare bai ziba juten hain justu denbora, oza, natezan, pues, en plan, ez da, oza, ez da kendela zan, alo, bai, ez da kostat, lehenua jutia. O, berando, jute bali mazapa, ez da zer gertatzen, baina, abixau, ez que jendeak ez da abixatzen. Ez da, bai, orduetan gehiago geha, eta igual, ordu erdi berando ez da zer gertatzen, ba, ordu erdi berando gehatzega, baina ezan ordu erdi berando ez da zela, porque gero, oza, errespetu falta bada. Eta aparte gaina, no se, adibidez batzutan, gainar nei bizina izen tokian, bainak eta gehiago fastidiatzeit, porque nik kriston, oza, dana pentsauen bere eta horreo, eta nik, pues, igual ordu erdi bat niretzat denbora sako da, en plan, porque ni ordu erdi gafetxi berdet, busak, bueno, guain, kotxeakin errexo baino. Ez esan nun bezizan bazparez, gero fanak gertura guz, eskizu, amor. Ez, baino, nahi, oza, impuntualitateana. Oza, nik uste dela arazo bat, oso ja asako normalizabana, baina eski ni errespetu falta bat irutze zait. Eta hori, ez da zare gertatzen, gehiotan atze balin bazu, o preparatzen lagoza, porque soy la primera que tarda nik nire denbora natela preparatzeko, baina jo aviso, pues yo voy hasta ahora, no? Bai, nahi gabe egun baten, que ez dakiz zer gerta osezula, nahi gabe bera ondo jauzara, pues txika, lasai. Oida, oza, minutu bat, bale, bost, bale, baina ja... Ama bost, ba, bueno. Eta hori, abisau, oza, berandu ireztia gauza bada, baina gero ez abisatzea, eski ja da... Ja. Osea... Baina... Oso, uste nun behitu, ondo desagauzea, Bai, eski justo horrekin bizina izen tokian, gainan ere ezpakin azako komentatzen. Nikola ere bai, Nikola, bai. Nikola ere beha morro asko emate jo, eta... Oso, que Nikola baino puntualo da, izango nuke, baino... Ondo, bai. Arki eskargau da, Marmarrian terapeutikoa da, akizue. Ba, bueno, irugarrengoakin jungo gea, ez? Vale. Nei honek, eske, ezin dut honekin, ezin dut. A ber, ondo esplikaukoet. Vale. Nina ez pertsona bat, isiltasunak inkomodo jartzeitela. Oso inkomodo. Baina inkomodo oso inkomodo, que nik bakit asko itzeitetela baino. Gaudenian grupo baten, korro baten, otal, isiltasuna balin badago, ezin dut, oza, nire bihotza dira hola, tutun. Zer gertatzea bada hola, oza, ni naiz asko itzeitun horietakoa, baina obviamente errespeta berdet da hola, beste pertsona motat ez duna asko itzeiten. Baina zer gertatzea ba askotan, oain dator nire desagoguak, gerturatzeala X pertsona nere gana, eta
A ber, ez que ondo nahi esplikau. Nik asko itzeitet. Orduan, norbait etortan ere gana, eta zu etorri zan ere gana, orduan, supongo, zukitzein nahezula. Eta igual iteit, apa, tanik, apa, eta hor gehatzea asuntua. Eta orduan nik hasi berdet. Bueno, Simón, ondo, esken, nena, zu etorri zea, en plan, itzeia, zu, no? Ulertet, ez esatea, ni bezalako iztuna, o tal, baina da, jendia, como que, zure gana tortza da, hola zai, zuk itzeiteko, eta ni batzutan zetzen naiz, como, mono de feria, en plan, hasi bertela, piruetak iten hola, en plan, jendia entretenitzeko, eta ez, torre bali masa, kaso egin bali maia zura, ez bali mauna itzein, ba, jazta, pues, agur, baina, ez gaur, porque niretako inkomodua da, ez dakito itzeina ez uno, ez desuna itzeitea, baina ni itzeiten hasiko naiz, voy a empezar a contar cosas que no vienen al cuento, porque urduri jartzen naiz, eta, como, es que, batotan da, como, a ber, ulertzet, baino, hau ez hartu txarrea, bale? Esan ezun bezala, jende bat, ez da zu bezain iztuna. Eta igual asko batutan, pues, espazio hori eman berda, behaiek itzaiteko. Eta iruditzen zaitzu, que, hain extrovertidua izan da taula, igual batutan jendeak hartzola como que... Zuk itzengo zula. Hoi da, en plan, eta como que igual... Ja. Ez dakidola esan. Como, jarrera pasibo hori. Pasibo horta oitu diala. O igual, o sea, ez da en plan, ez desura ematen espazio hori itzaiteko, porque hola da, baina igual jende bateia, igual pixak kosta hoite zaiola. Aurreneko post, ez dakidola esan, baina, a ber, zure kiradoz, no, zalin bazo itzein ber, bai. Zalin bazo itzein ber, agur. O askotan, en plan, gaudenian korro baten da, nik ez, osea, ni norbetekin gau bale manaiz da, itzeinin goitelako. Ez en plan denak eoteko hola, ta kaos por tres, ta ja. Osea, itzeiteko gauna eskalea eta naiz, bestela hortako, buelta bat ematen aurikularrekin da, ta ja, baina, osea, que jendeak dakana, zea hori, botere hori, isilikanoeteko jendea da honen aurrian, ez lehi zure partetik, baina nik norbait ikustarin baet, ja lo siento albokuai, baina eske itzein ingo diot. Osa, nik uste logikoa dela, norbaitekin gau bali manaiz, o norbaitekin itzeiten gau bali manaiz, no? A ber, bai, baina nik uste ere bai isiltasuna, en plan, gauzak komodoak bezala ere bai hartu, bertala, segun, Nik ezinet, que hartu erko dugune. Osa, es que, nik askotan ere bai, es que zen egiten bona guztiak itzeiten egon, en plan, da como, que nire asko itzeitetela, eta nasun guztia, baina batzutan isiltasuna normala da. Es que nik kosta huet, igual hori nik apunta berkoen, en hobetu beharra dago, lista hortan apunta berkoen. Nik uste jende askok dakala, aratzori de isiltasuna, que raro, itzen inberretzu desan berdet. Bera, aldo gauza batin, minutu bat isilikan egon gabera aguantatze dugu. Vale, ze ordu da? Vale, bat, bi, dea. Es que ezin... Hombre, nik esiri bai, baina ez seria. Baina ez que nik ezin dut oza itzein inberdizu. Aia, maia. Eta nire ustez ikusleak nire bai zeuden etxean, itzeitia nahi du, ez que nik ezin dut isiltasunakin. Bai, ikusten. Barkau, ezin dut. Baina, bueno, nik uste igual behitu. Hogei segundoak ditugu. Hogei segundoak ditugu, beste baten 40 izango ya, beste baten 60, beste baten 2 minutu produkziokoak deskojonatzen ari dira. Baina nik uste lanketa bezala polita dela, eta igual, ensaiatzen gora izela. Ze nik uste dauzala, desahogo bat, baina debainik berdetela como lanketa pertsonal bat. A ber, zuta ni, eta danok. Baina, bueno, mesedez, hemendik aurra ez gau isilikan, bale, berekin. Eskerrik. Bueno, urrengoak enpasatzega, eta nahi honek de bai, me pone... Kaina, ez dit jartzen... Osa, ez azarretzen situazioagatik, baizik eta nire aktitudiagatik hemen. Eta da, pagatzako orduko prisak. Me explico. Igual pagatzen joa eta zian jendia da, eta igual esatei. 3 euro eta 75 sentimo. Ta nik baskit txampon askatela. Baina, por no empezar... Hola, igual 20ko biletia bateio. Eta gero esatet, si basen ekan. Baina ez dakize ba, agobea goiten ez da sentitzen, dakat presio bat, ez detela tardauer pagatzen. Eta agobea goiten ez, gero beti txatarrapiakin bukatzen, eta horrek jode huiteit. Baina, irutze zait beti pagatzak orduan, sentimoak inazte ganean, ezken nahi oizut, borobilduta man, tanik dirua galdu, que sentimoak kontatzen hasi. Benetan ansiade bada hori niretzat.
Zaki zuri gertatzen zaizun. Zu nahiko sentimo zalea, zase, zure karteran beti sentimoak zinde baina biltzen poltsa zen. baten jartzen, karteatik hankentzitu eta poltsa baten jartzen dut. Ahora, ez ditut nirekin eramaten. Ez que nik ezin dut. Ez, baina nahi horitzen Ezin gertatzen, dut. oza, nik topela zaiguten, oza, nire txanda da, nik itxo duten bezala, zuk ere itxo berko zu, no? Pues ya está, ba, ez dakit, baina, ez dakit, ez netzurekin hortan... Ja, ez deu matxin, igual ez. Ez deu matxin. Nik beharrezkoa zan, oza, igual hemen norre bali bada kajere. Oza, en plan, ikusten bali maia zueten zo, lasaitu jazu esan, hartu zure denbora lasaize. Benetan esan dizut, kalkulo egikitia, que bakitela egiten, baina momentu hortan, agobioa, niretzat zeirutze zait, atzekoak ejauen goala, atzekoan atzean karen bate egon goala, atzekoan atzean egon goala norbait egitein eta gero ziten egitein go, eta atzekoak berandu iritsiko ala baitea. Ordu ni agobia egiten naiz. Topelotura hona niztenak. Nik uste du agodatzen naizela, tipo, osea, asautzen ezkan herrian, eta, en plan, inberde, gauzak poltsan sartu, baina gero hor dain inberde, eta gero ezak, gero horrengoa da torta, da, como... Literal! Hor agobia egiten naiz. Beitu, Bilboko merkadonan nei, oza, igual nei ikuste zielako pizkat agobia egiten itzala, lagundu itezien poltsan sartzen gauzak, eskertu iten nun. Oza, benetan... Merkadoma premium. Bai, baina, a ber, ulergarria da, pues jendeak pasatzizkuzula, zuk sartu berdezula, baina, ostras, kriston, oza, que si pagauen berdezula. Igual esatizu, con tarjeta o nota, subit aizea, eso lehenengo kaja sartzen polta. Hori agobio bada, Oza, bai, baina, bez, zurire agobia hoite izu. Bai, ez modu berdina, baina bai. Nik uste toankoak gehiago agobiauko izula. Akabo. Ze hau zure gatikan idatzi. A ver, arre. Bueno, a ver, en si ideia bada, baino zurekin gehiago lotzeko barkatu, beste ideia batekin lotuko. Vale. Lehenengoa da, kanpokoak zuri bazilatzei zuenean, ez decir, zarautzen beranean eta asko etortzeia, eta erdiak se sienten munduko erregiak, zonan. Eta bakarrikan... ya bakit perfectamente. Básicamente, kriston pelmak dia, eta, de hecho... Ni grupo zehatzaten hau pentsatzen. Bai, nire bai. Netzak berdina egin pentsatzen. Ez que zein dugu esan altuan, bazpare. Ez du hau entzungo. Ez du euskara ulertzen. Nik erratzen dutenak. A ber. Golfekua. Bai. Zinden. Barkau. Etortzeia eta sentitzeia en plan Madrid 2.0 dala hau. Ta amor... Es que ocurre que ez dira Madridekoa. Ja, baino... Valladolid, hola. Bai, oza, que berdin dula nun guaia, baino... Etortzeia zarautzeak unos aires de... No zinden. Here I am. Ta ez, here we are. Oza, here we are, ta zu etorri zea. Baina, asuntua da, como que beti, eta parrandan bereziki, ze lehen burtian, ez, baina bi urte, nahi mozorrotu intzien, ez dakit guatzen zan. Tenerifea jun behar nulako zikoitea da, mozorrotu intzien da, pistolita bat nekan urana. Eta torri zian, biola, eta esan ziren, utziko, eta nik, noski hartu. Eta nire parian puzkau intzuen. Nik hau ez nakin. Eta gaunetan hola, eta batigan bi pertsona, enitula ezagutzen, etorri zanatzen da, zeite zuen ozeke da, defendi huintzien, eta pila bat eskertu nun da, ikusten eban emazazten, osamo. Baina iruditzen zaitalo, zeintzea, zunei bazilatzeko nire herrian, en plan, juntzaite, oza, hortako ez etorri, porque gu hemen pakian gaude. En plan, errespetau hemen guak, oza, ez dakit dara zan, eta ez, baina, hauek okorrena dia, oza, ez etortziana, noiz baiten etortzenak, ez da, udararo etortzean horiek, da, como, baina, nire amak beti zatek... Handaken alkosta. Ez, baina, nire amak inasakoetan komentatzen eta berri zango, bueno, porque baiak etorriko ja ezaken nondikan, eta hori izango ja don nadie, eta mendakae, pues, zautza, no seke, eta plango daukiko eta nik, bale, baina... Ez molesta. Ez molesta. Nik izan amorra bat, gaina golfian, zani bazkidea naiz, eta hor bertan nebai, oza, horko bazkidea izan da, udaran da, como que, udaran niena izartzen, porque pentsatzen golfa behaiena bakarrik dala udaran. La verdad, cero envidia. Bueno, a ver, enaiz golfa juten en general, baina udara guainek eta gutxillo, porque es que es... O sea, da, gaina, behaiek behitzizuela, eski, en plan, zitezu zuk hemen. Gaizki beratzen dira. Eta dalo, ni urte osoan hemen hau, en plan, txikitatikan hemen hau, o sea, ez dakit, en plan, tamobilak gaukitugu, en plan, txikitan eba, en plan, ba, fatal. Eta egoera honei, ora, pizkat lotura eman buelta. Zuri noiz baiten giriola deitu izue. Bueno, a ver. Hau ja bere momentua da, hemen nixildu gure zen ikusten desagoatzen. A ver, gauza da que, bueno, ez bali badak izuen nahi, ni nire aita inglesa da.
Hau da, ordan ni erdi inglesa naiz. Baina nik bizitza osoa Euskal Herrian indet. Obale, ikasketak kanpoan inditut, eta, guain kanpoan nago, darako ez, baina nire txia Euskal Herria da, ni euskalduna naiz, ikusten bezala euskera ditzeitet, nahi guztia. Eta gauza da, askotan, kuadrillakoak aurrenengoak ere bai, o kuadrillakoak bezeanak, danak ikiri ditzeie, que nik ez den negatzen, nik nahi ez den ena izkirilla, porque, alde batetik kanpa naiz, no? Bale, inglesa naiz, itxurare bai, badadakat, no? Bale, baina ja punto bate arte, ez dakit nola zan, ja aurrenengo aldiz, bale, nik pere parrengo no seke, baina gero ja, konstantemente egunero errepikatzia, giri, o nire, aunque bromeda izatea, nire iritzia balioa, nire iritzia balioa kentzia, o nire argumento batek giri deitzen balioa kentzia, hor ja lina badao, pasaitea da, eta, ez dakit nola zan, hori, nik onartzetela girila naizela, nahizun guztia, giritxura dakatela, nahizun guztia, baino, porque gainazatea zu, naizela oso euskalduna, pues igual me callo, baina ni jutera izen edo zein tokita, nik ez dut inoiz esan espainola naizela. Beti Euskal Herria defendatu dut, beti jendia esplikau diot, nun da Euskal Herria, euskera, eta nire Holandako lagun guztiak hori izango be, zu etza espainola, zu euskalduna zeta, danak daki hori. Orduan, gero nera tortzea da, girila deitzia. Eta gero nahi esan izuna da, zuk esan dizula momentu baten, oso euskalduna, nik uste da hola joera bat gaur egunez, nizu baino euskaldun naiz, tal, zenek markatzeu parametro hori, no? Nei hori pizkarra bia mate, eta azkenean euskalduna bale masa da, benetan sentitzezulako, eta benetan arro zaudelako, zehanaz, baino, kompetentzi hori ez dut ulertzen, eta nire askotan amorra matitze, igual, imaginau, konbertsazio baten gaude, eta ez dakit, ez daito baino kuruko baino, ez daki zein, eta nik igual esatet, zein da ez daki zein hori? Iama, ez dakizu zein dan hori, eta euskalduna zea, pues kari, igual ez dakit, baina horrek ez diteten zu baino gutxio, ni zu baino gehiago. Ez dazkat hiru ikurrin nire kuartuan eta basoko txosnak ordenian, baina horrek ez du nahi esan zu baino gutxio nahi zenikan. Ez, okanpoa jutezalako ez da euskaldun gutxio. Hori da, okanpoa jutezalako, bakoitzak hori sentitzen bezala, eta hor ja bakoitza sartukoa bere munduan, baina inorez da zein esateko bat aio besteai gehiago gutxio, hori bakarrekan nahi nun puntualizau, que iritza zait asko como kompetentziaten sartzea da, eta son txorrada iritza zait, en plan, de qué, no? Baina, bueno, nik uste hori, nik ere ulertzea izut, azkenean, bazile puntu atetekan igual ja, zure ideiako, zure gauzak gutxi etxitzea horrek ja jodi huiteu. Eta nik uste guztiz ados nola zurekin, ez da nire kasua, baina bere desahogoa partek hau iret. Así que benetan zurekin nago, horretan. Eskerrik asko. Eta, bueno, azkenengoa iritsiko gara. Eta nik uste azkenengo honekin ja pixkat borobildungo deula podcast hau. Ze nik uste gaur egun bai hori gertau iteala. Ez dakit, atrebitzen aizen ondo esatea, baina, bueno. Kuadrian konzeptua. Ez que... Izkorduak algo nintzen egon honetaz hitzaiten. Ez dakit, bai, ez dakitan zarautzen bakarrikan, baina kuadrian kontzeptua... Ez dakit Euskal Herria, baina Donosti nire bai asko ikusten. Kuadrian kontzeptua oso itxia eta oso barnerauta da hola irutze zait. Baina gure gizartean, Euskal gizartean da oso barneratuta. Bueno, nire esperientzia nahi izan zen, hori, leheno txikitan, genekala kuadria, klaseko mutil denak, eta obviamente urtiak pasatzea eta azkenean zuk, grupo handi bat izan da, notatzen zuzenekin eukitzetuzun afinidade gehiago gutxio, nik adibidez Josebakin etorri zana ikusi kapitulo hori osona da. Azkenean afinidade horiek, eta aia usan puntu bat, nun ja ikusitezan bakoitzak oso guztu ezberdinak gerezkala, y por razones de la vida, separatu inginan, baina alare, naiztan nik kuadriak ez euki como tal, pues, jendeakin gehatzen jarraitu nun, tal, no seke, zuekin, lasaieko beste askokin, Lizarriko jendeakin ebai, tal, sin más, como que nula eten nire bizitza sozial hori, no? Baina, bai egia da, momentu hortan sentitzen nula, o nekala inseguridade hoi, esaten nula, ez dakat kuadria, zein naiz. En plan, porque zarautzen, ez balen bakazu kuadria bat, aiatzea San Pelaioa, aiatzea San Pelaiako, aiatzea kuadria eguna, eta ez balen bakazu grupo bat finkoa, o ez balen bakazu blusa bat hemen jartzen ahola, que ez dara inoiz ondo jartzen, te digo. Eta inor, bai zara norbait, baina ulertzea zueko lodekala. Ez dakiz zuri. A ver, nahi de hecho, justo egun horiek gutxien erutzen eskit, porque
nire historia. Plusagatik Básicamente, anez. nirea da, osea, lasaien, zinintza batekin, gero besteak, baina, claro, nik kanpoa juna izenean, nintzanean, pues como que kuadrilla hori dispersa montzaitela, eta lakan lagun bakarra fijoa, iantzan, básicamente. Eta nik Osa, gero berdin, bestiak de bai, gero beste atzuko lare bai, baina lasaiekoa, hola, pues ian. Eta gauza da, que, claro, nik ordan, pues, como que enaka la kuadrilla, eta iritsi zan punto batea, nun nik ja kanpoan egon da, nik nire, kanpoko lagunakin, nire bizitza soziala tope satisfetxa neon nire bizitza sozialakin, no? Pues, igual gudara egiz esan, eta odara baino lehen honi ansiedadiakin de, etxean hijoa, eta eski ez dakat kuadrilla, en plan, eta hori, zanalo, 22 urte, bueno, 20 urte askat, eta hola nao, en plan, benetan hola honberdetela ez dakatelako kuadrilla, eta gaina, que no son ningún bicho raro, natezan, no? En plan, y como si lo fueses, en plan. Eta gero eskerrak, pues, ian eta estira hono, eta guain dakaten kuadrilla nao, que benetan asko eskertzetela, eta como que salbau inditela, ulertzen, zarautzen guain gustora nao, behai egatikan, baino, naizta nik ja guain kuadrilla auki, kontzeptu hori, eske, eta guk dakaun ikuspuntu hori eta mentalitate hori, eske, odia hori. Mentalidade horre bakarrikan sortu, pertsonan presio hori eukiko. Baina hori bai, jendia bakarrik da, hola, tío, en plan, jendia bakarrik da, eta ez dakaso kuadrilla, eta ja, eres el pringao del pueblo, ez da gindola esan, eta hori ez da normala, eta jende asko hori, figo jende tomen majoa dela, en plan, que balillo la kuadrilla bat eukitzea, baina eta ezakitzea, eta como que kuadrillak, nik ulertzen, no, pues, kuadrilla dela, txikitako lagun hauek, o auzokuak, o todo lo que quieras, eta, igual, baina hori, kuadrilla batzuk iriki dira, adibidez, pues, neria, no? Pues, claro, guria, nere gana, nere bat izantzen seguri, onartu zenuen. Baina, batzu daude, eta gaina, supontxako ez zuen igual adinakin, hori alda hoitela, baina, eske, ez da hola. Itxitea asko. Eta, eske, ez daka, Eta ere bai esan berrakat, nik beti esan, eta de hecho zurekin behin gehiagotan komentau dut, nik kuadrilla hau dakat, zu eta hau edenak, produkzioko jende maravilloso hau, baina nik kuadrilla, nik beti esan dut, bat baino gehiago askat, nik azkenean, lasaieko jende hori, en plan, lagundu zina, momentu txarretan da zuri eta dena, eta, como grupo diferente askat, eta grupo diferente horiei, pues, ez dakiz adetzaiben ditzen kuadrilla, no? Nik nera maizat diot, sí, pues, ¿a dónde va a estar? No, pues con mi cuadrilla, eta besteaten igual, pues con mi cuadrilla, las de la salle, betiko jendea da, orduan, ezin dezu, ezin diet ez ditu kuadrilla nere familiare bai dan horiei, no? Orduan ez dakit, nik uste daola mentalidade oso itxi bat duen, esatezula, bale, kuadrilla badakazu, kuadrilla horrei eman berdiozu eunetik eun, eta gero jasi eso, hau beste batzukin, como suelto, no? No pasa nada, alde zugea, obviamente ez uti baztertuta zure kuadrilla, baina neurri baten, no? Nire mesua ja ez da, en plan, aldetu besteakin gauz, sino que da, en plan, reflexio bat iteko de, zer da, zertako, en plan, ez da nola esan, como, dalo, kuadrilla eta eksklusibitate hori bezala da, hola, eta, ez da nola esan, hori azkenian, ez dakit, ez zaitela bate gustatzen, eta oso, en plan, jendia baztertzia kuadrilla kontzeptu horrekin oso zaila dela, eta beste gauza honetara komentau da, que nik nire lagunei, kanpoko lagunei, beste Europar herrialdetako guai kontatzen nionian, ez zuen ulertzen, zer, como que grupo batentza dela eta ez nezula jun beste batekin, como que bakarri bali mazaude ez nezuzatu etorri gurekin, en plan, ez zuen ulertzen, da ez zuen ulertzen ninakan ansiedade hori, en plan, pues ez daka kuadrilla, no seke, eta... Zera como kompromisoa dakazula, zerbait sordiezu. Ez dakit, da azkenian ez da bate zanua, ez da bate osasuntxua, eta ez da... Ez da, berta, guk suerte auki deulako, eta guain ondo gaudelako, eta gure ingurukoak ere bai, eta hori dena, baina jendean ikusten, guainikan hola, handicap horrekin de kuadrilla zer, no? Eta mendikan esan, que gu pasa deula batxe horta, eta horretikan, nun ez genuen euki kuadreikan da, bagaizki pasatzea, ze azkenean dakazu presio hori, eta dago herrian behar hori zerbaiten parte izateko, no? Mentalizauta kuadrillako gauza hori, que zure burua ira pizkat boikotea, eta jo. Ja, baina eske, zuk lagun hori dazkazu, eta lagun horiek behinko hori dazkazu, eta gero behaiek gatzea, eta niretzat egin bat, egunerokotasuneko plan horiek eske ez dazkazu, ez bali badazu kuadrilla hori, ez dakazu grupo fijo bat, nun egunero bakizula sozin gaubela. Orduan, zure lagun hauekin gehatzen, ez bali basa gehatzen,
Ez que, Nei adibidez nahi piztinakoak, ni piztinakoak gatzen nintzen, baina piztinakoak baina korea zapain. Horan gero, behik ez balimantzan gatzen, pues igual bestatek gatzen nintzen, baina enakan estare pulpo fijo hori ulertzen. Nei bakeo zaitez ziteten zaila, beti idaztia norbaitei, como, oien, nola gauzeazte? Ta pesada zea, eta ez nahi pesada izan, ez nahi tringada bat eman, gero beste grupuan sartzen zean nian. Eta ez desuna ere ez komprometiu bestia plan denak nahi esatea, ordu, como que bizkat, bada zaila. Osa, bada zaila. Eta ez du nola izan berko. Eta ez du nola izan berko da, zerbait sanoa izan berko zuen. Osa, sanoa en el sentido da, behitu, pertsona gea, laguna gea, eta ja jatza puntu batan nun, edade badakau da, bakigut denakin egoten. Eta listo, baina bai bereziki kuadrianak nahi nula itxize, irutzen justo zuri danei ikutu igula parte bat, osa bizitako parte batean, eta nik uste bai, como zuei esateko de kuadrian kontzeptua oso zehauta da, oso barrerauta da, oso zentrauta da, oso itxita da, oso eskematizauta da, igual eskemoiek pixkat puskatzea, zela gaizketorriko. Osa, zaila dela puskatzea, baina noski. Jakin, que ez da, ez dala... Ola izan berko. Ez, baina oida, baina ere bai, ez da hola... Osa, ez dara zer gertatzen, ez da lima kasula kuadrilla, eta, bueno, pues, aurrea alde zulatea, eta de una manera u otra, pues... Zure bidetsua ere egingo ezula. Oida. Bukin gerun bezala. Bai. Baina hori, nik uste honekin hain bukau ze ere bai, hori pixkat, lehenengo pertsonan kontatzia zerbait polita ere bai, eta berezia. Baina nik ere bai bereziki pixkat borobiltzeko eskerrak eman ziona, bereziki, lehenengo gauza honea etortzagatikan, gonbidatu denak honea etortzea, baina ez darez erresa, nik bakit ez dara erresa bat batean honea etortzea, nirekin hitzeitia, kamara baten aurrean hitzeitia, kamara horren atzean beste 5 pertsona haude eta behin aurrean gustoa sentitzia, eta bakit ez dara erresa da nire hori pila bat baloratzen, eta bai, zuri eskerrik asko da bai, etorri dian dena eta etorriko dian den horiei eskerrik asko. Eta, de bai eskertu, ez dakizue konturatu zazten, baino nahiko urtegoa zera maten, laguntasun polita dukitzen da naiz, eta zuluan egon o gorenian egon beti horre hon geha, eta hori nik uste oso polita dela eta eskertzekoa da. Bai, eskerrik asko Fiona. Ez que benetan, eta nik uste bai polita dela eta sanua dela askotan olako gauzak esatia zure laguna, eta de hecho, normalizaben berko zan. Normalizaben berko zan, gauza politak esatia, eta desahogatzia, porque madre mía. Fiona da nik juntatze ganean. Ez terapia gratis. Horratikan, baina benetan piat eskertzei zutela etortzegatikan, olako gauzak partekatzatikan, ze askotan basaiak izatea, eta pixkate bai gardentasun honekin hitzeitia, ez ezagunan aurrian badakit zaila dela, así que asko baloratzet hori barkatu, ja urdurita dena nago. Ta, zenedaki, igual Fionai bigarrengo denboraldi baten, berriz, ez dakit. Mila esker Fiona, eta jarraitungo dugu BFF izaten, eta Karen guzti horiei, agur. Hori, mila esker. Agur, urrengo episodioan ikustera. Intxalo.